Sol preziatua bere graziaz doainik justifikaturik Kristo Jesusen alden erredentzioaren bitartez, Jainkoak bere odolean fedearen bidez apalaziorako ezarri duena. Jainkoaren pazientziaren bidez iragandako bekatuen barkaziorako bere zuzentasuna deklaratzeko, adierazteko, diot, denbora honetan bere zuzentasuna, zuzena izan dadin. Eta Jesusengan sinesten duenaren justifikatzailea, erromatarrei. Jaten ari zirela hartu zuen Jesusek hobia, eta bedeinkatu zuen, eta hautsi zuen, eta eman zien ikasleei, eta esan zuen, hartu, jan, hau da nire gorputza, eta hartu zuen kopa. Eta eskerrak eman eta eman zien, esanez, edan ezazute guztiok, zeren hau da itun berriko ene odola, bekatuen barkaziorako askorentzat isurtzen dena, Mateo, eta jaten kutela. Jesusek ogia hartu eta bedeinkatukekan, hautsi eta emankieken, eta errankekan, hartu, ian, aur da ene gorputza, eta hartu zuen kopa, eta eskerrak eman zituenean, eman zien, eta guziek edan zuten. Eta esan zien, hau da itun berriko ene odola, askogatik isurtzen dena, Markos, eta hartu zuen ogia, eskerrak eman eta hautsi eta eman zien, zioelari, hau da ene gorputza zuengatik emana. Hau egizue ene oroimenez, era berean, kopa afaldu ondoren, esanez, kopa hau da itun berria ene odolean, zeina zuengatik isurtzen dena, Lukaz, orduan Jesusek errankieken, eguiaz. Eguiaz erraiten draukuet, baldin guikonaren semearen araguia iaten ez bakakue, eta haren odola edan ez bakue, ez dukuekuetan bikitzeri, nire aragia jaten duenak, eta nire odola edaten duenak. Betiko bizia du, eta azken egunean piztuko dut, zeren nire aragia benetan aragia da, eta nire odola benetan edaria da, ene aragia jaten duena, eta ene odola edaten duena, nigan bizi da. Eta ni haren baitan, joan. Gatik hartatzen zaituztet egun honetan, garbi nagoela gizon guztien odoletik, zeren ez naiz baztertu Jainkoaren aholku guztiak zuei aditzera emateari, begirakue badakuen buruak. Eta hartalde gutxiak, zeinen gainean Espiritu Santuak ikan kaituztekoen gainbegirale, Jainkoaren eliza, bere odola erosi duena, elikatzeko, eginak, askoz gehiago. Orain bere odolaz justifikatuak izanik, haren bidez salbatuko gara haserretik, Erromatarrei, guk benedikatzen dugun bedeinkazioa, ez alda Kristoren odolaren komunioa, hausten dugun ogia. Ez alda Kristoren gorputzaren komunioa, Korintoarrei, era berean, afaldu zuenean, kopa hartu zuen, zioela, kopa hauen odolean itun berria da, hau edaten duzuen guztietan, edaten duzue. Nire gogoan, eken ogi augaten eta kopa hau edaten duzuen guztietan, jaunaren eriotza erakusten duzue, etorri arte, beraz, hobi hauzan eta jaunaren kopa hau edanen duenak, duin gabe. Errudun izango da jaunaren gorputz eta odolaz, Korintoarrei. Destinatu baituzte Jesu Kristok bereganako seme alabak bereganatzeko, bere borondatearen atsegin onaren arabera, bere graziaren gloriaren laudatzera, zeinetan onartu baituen maitean. Zeinetan baitugu bere odolaren bidez erredentzioa, bekatuen barkamena, bere graziaren aberastasunen arabera, Efesoarrei, baina orain Jesus Kriston, noizbait urruti zinetenok. Kristoren odolaz hurbildu zarete, Efesoarrei, eskerrak emanez aitari, zeinak egin gaituen argitan zainduen erentzian partaide izateko, nork libratu gaituen ilunpeen boteretik. Eta bere seme maitearen erreinura eraman gaituena, zeinetan baitaukagu salbamena, bere odolaren bidez, bekatuen barkamena ere, Kolosarren, eta. Bere gurutzearen odolaren bidez bakea egin zuenez, gauza guztiak bere buruarekin adiskidetzeko, haren bidez, diot, ala lurreko gauzak, edo zerukoak diren, Kolosarren, izan ere. Aurrak haragizko eta odoleko partaide direnez, berak ere bere parte hartu zuen, eriotzaren bidez hiltzeko boterea zuena, hau da, deabrua suntzi dezan, Hebrearrei. Rei, orduan, egiazki, lehen itunak ere bazituen Jainkozko zerbitzuko aginduak, eta munduko santuario bat, zeren egin zen tabernakulu bat, lehena, non zegoen argizaiola, eta mahaia eta ogiak.
santutegia deitzen dena, eta bigarren beloaren ondotik, guzien santuena deitzen den tabernakulua, zeinak zeuzkan urrezko errautza, eta itun kutsa urrez estalirik inguruan. Zeinetan mana zuen urrezko eltzea, eta aronen makila kimua eta itun taulak, eta haren gainean aintzazko kerubinak, miserikordia aurkia itzaltzen zuten, horietaz ezin dugu orain bereziki hitz egin. Bada gauka hau ordenatu kira denean, apezak beti lehenengo tabernakulura sartzen ziren, iainkoaren kerbitzaria burutzen, baina bigarrenean sartzen zen urtero behin bakarrik apaiz nagusia. Ez odolik gabe, zeina beregatik eta jendearen akatzengatik eskaintzen zuena, Espiritu Santuak aditzera ematen du, guzietarik zainduenera sartzeko bidea oraindik agertu ez zela. Lehen tabernakulua zutik zegoen bitartean, zeina zen ordurako irudi bat, zeinetan opariak eta sakrifizioak eskaintzen baitzituzten, zerbitza egiten zuena perfektu egin ezin zuena. Kontzientziari dagokion bezala, zeinak bakarrik gelditu ziren rakietan eta edarietan, eta hainbat garbiketetan, eta haragizko ordenantzak, erreformaren denporora arte. Baina Kristo etorririk etorriko den gauza honen apez nagusitza, tabernakulu handiago eta perfektuago baten bidez, ez eskuz eginik, erran nahi baita, ez eraikin unetarik. Ez da akerren eta zekorren odolaz, baizik bere odolaz sartu zen behin leku santuan, guregatik betiko erredentzioa lortu zuelarik, zeren baldin zezenen eta ontzen odolak. Eta txekorren errautzak kutsatua instatuz, zaindu egiten badu haragia garbitzeko, zenbat gehiago Kristoren odolak, zeinak betiko espirituaren bidez bere burua jainkoari makurik gabe eskainizion. Garbituko duzuen kontzientzia obra hiletatik jainko bizia zerbitzatzeko, eta horregatik da itun berriaren bitartekaria, erioaz lehen itunaren pean izan ziren transgresioen erredentziorako. Deitzen direnek betiko herentziaren promesa jaso dezaten, zeren testamentua den lekuan, nahita ez izan behar da testamentu gilearen heriotza ere, zeren testamentuak indarra du gizonak hil ondoren. Bestela ez du indarrik testamentu gilea bizi den bitartean, hortaz, ez zen lehen testamentua odolik gabe eman, zeren Moisesek agindu guziak legearen arabera herri guziari erran zizkionean. Artu zituen zekorren eta ontzen odola, burarekin, eta gorrizko artilearekin, eta isopoarekin, eta instatu zuen liburua eta herri guztia, esaten ziotela. Hau da jainkoak agindu dizuen itunaren odola. Da, odolez zipristindu zituen tabernakulua eta ministerioko ontzi guztiak, eta ia gauza guztiak odolez garbituak dira legez, eta odol izuri gabe ez da barkaziorik, beharrezkoa zen, beraz. Zeruko gauzen ereduak hauekin garbitzea, baina zeruko gauzak beraiek hauek baino sakrifizio hobeekin, zeren Kristo ez da sartu eskuz eginiko leku santuetan, egiazkoen irudiak baitira. Baina zerura bera, orain guregatik jainkoaren aitzinean agertzeko, ez da oraino bere burua sarri eskaini dezala, apaiz nagusia urtero besteen odolarekin sartzen den bezala. Zeren bada askotan sufritu behar zuen munduaren fundaziotik, baina orain behin munduaren azkenaldian agertu da bekatuak entzeko bere buruaren sakrifizioaz. Eta gizonei behin hiltzeko ezarria den bezala, baina honen ondoren juizioa, beraz, Kristo behin eskaini zen askoren bekatuak eramateko. Eta haren bila dabiltzanei bigarren aldiz agertuko zaie salbaziorako bekaturik gabe, ez da posible zezenen eta ontzen odolak bekatuak kentzea, Hebrearrei, eraz, anaiak. Jesusen odolaz santuenera sartzeko ausardia izanik, Hebrearrei. Zenbat zigor handiagoz uste duzue, merezi izango duzuela, gainkoaren semea oinpean zapaldu duena, eta santutu izan den itunaren odola gauza gaiztotzat hartu duena. Eta espirituaren kontra egin duenak, graziaren, Hebrearrei, eta Jesusi itun berriaren bitartekariari, eta instatzeko odolari, Abelena baino gauza hobeak esaten dituenari, Hebrearrei. Zeren abere horien gorpuak, zeinen odola santutegira ekartzen baitu apaiz nagusiak bekatuagatik, kanpalekutik kanpo erredira, argatik Jesusek ere, bere odolarekin herria santu zezan. Sufritu zuen atetik kanpo, Hebrearrei, orain bakearen jainkoak,
Hiren artetik gure Jesus gure jauna, ardi hartzain handi ura, betiko itunaren odolaren bitartez. Betearazi zaituzte obra on guztietan bere naia betetzeko, zure baitan atsegin narria dena eginez, haren aitzinean, Jesukristoren bitartez, ari izan bedi aintza sekula mendeetan. Amen. Hebrearrei, hautatu jainko aitaren aurre jakintzaren arabera, espirituaren santifikazioaren bidez, Jesukristoren odolaren obedientziarako eta instadurarako. Grazia eta bakea ugal daitezela, Pedro. Dakizuenez, ez zaretela gauza ustelgarriekin, zilarra eta urrea bezala, erredimituak izan, zuen arbasoen landik tradizioz jasotako hitz utzaletatik, baina Kristoren odol preziatuarekin. Akatzik eta orbanik gabeko bildotz batena bezala, Pedro, baina argian ibiltzen bagara, bera argian dagoen bezala, elkartasuna dugu elkarren artean. Eta Jesukristo bere semearen odolak garbitzen gaitu bekatu guztietatik, Joan, hau da urez eta odolez etorri zana, Jesukristo, ez ura bakarrik, ura eta odola baizik. Eta espiritua da testigantza ematen duena, espiritua egia baita, zeren irudira zeruan testimonio ematen dutenak, aita, hitza eta espiritu santua, eta hiru hauek bat dira. Eta irudira lurrean testigantza ematen dutenak, espiritua, eta ura, eta odola, eta hiru hauek batetan bat datoz, gizonen testigantza hartzen badugu, jainkoaren testigantza handiagoa da. Zeren hau da jainkoaren testigantza bere semeaz testigantza eman duena, Joan, eta Jesu Kristo gandik, zein den lekuko leial, eta hilen artean lehen semea, eta lurreko erregeen printzea. Maitatu gintuenari, eta bere odolean gure bekatuetatik garbitu gintuenari, eta jainkoaren eta bere aitaren errege eta apaiz egin gintuenari, ari aintza eta agintea sekula mendeetan. Amen. Apokalipsia. Da kantu berri bat abestu zuten, zioelari, merezi zara liburua hartzeko eta haren zigiluak irekitzeko, zeren hil izan zintuzten, eta zure odolez jainkoaren esku utzi gaitu zuen senide, hizkuntza. Eta herri guztietatik, eta nazioa, apokalipsia, eta nik esan nion, jauna, badakizu, eta esan zidan, hauek dira tribulazio handitik hilki zirenak, eta beren soinekoak garbitu zituztenak. Eta bildotzaren odolean zuritu zituztenak, apokalipsia, eta garaitu zuten bildotzaren odolaz, eta beren testigantza hitzaz, eta ez zuten beren bizia hil arte maite, apokalipsia. Eta ikusi nuen zerua irekita, eta ona zaldi zuri bat, eta haren gainean eseri zena deitzen zen leial eta egia, eta zuzentasunez epaitzen eta gerra egiten du, haren begiak zuzko barra bezala ziren. Eta buruan koroa asko zituen, eta zuen izen bat idatzia, neork ez zekiena, berak baizik, eta odoletan bustitako soineko batez jantzia zegoen, eta haren izena deitzen da jainkoaren hitza. Eta zeruan zeuden armadak jarraitu zioten zaldi zuri gainean, lio finez jantzita, zuri eta garbi, apokalipsia. Gira dezagun irmo Kristoren odolari, eta ikus dezagun zein preziatua den bere odola jainkoaren aitzinean, gure salbaziorako izuria, mundu guzirako damuaren grazia lortu duena, Klementeren. Epistola Korintoarrei, eta eman zioten, gainera, zeinale bat, bere etxetik soka gorrizka bat zintzilikatu behar zuela, hortaz, gure jaunaren odolaz. Jainkoaren dan sinesten eta itxaroten duten guztien erredentzioa izan dadin, ikusten duzue, maiteak, nola ez zen fedea bakarrik, baina profezia ere bazegoen emakume honetan, Klementeren. Epistola Korintoarrei, errespetatu dezagun Jesukristo gure jauna, zeinaren odola guregatik emana, Klementeren, Epistola Korintoarrei. Karitatearen bidez jaunak bere buruarekin bat egin dintuen, aldiz, gureganako amorioagatik, Jesukristo gure jaunak bere odola eman zuen guregatik, jainkoaren borondatez. Bere haragia gure haragiagatik, bere arima gure arimentzat, Klementeren, gutuna Korintoarrei, horregatik eman zuen gure jaunak bere gorputza hondamenerako. Gure bekatuen barkamenaren bidez santu gaitezen, hau da, bere odola zipristinduz, zeren audio liburu santuak, zauritua izan zen gure gaiztakeriagatik, zauritua izan zen gure gaiztakeriagatik. Eta haren odolaz sendatuak gara,
bildotza bezala eraman zuten hiltegira, eta mostailen aurrean ardi bat mutu dagoen bezala, ez zuen ahoa ireki, Bernaberen epistola orokorra. Jainkoaren jarraitzaile izanik, eta Kristoren odolaz biztu zaretelarik, guztiz bete duzue zuentzat naturala zen lana, Ignazioren epistola Efesoarrei, Ignazio, Teoforo ere deitzen dena. Asiako tranesen dagoen Eliza zainduari, Jesu Kristoren aita jainkoaren maitea, jainkoaren elektoa eta dignea, bakea haragi eta odolez, eta Jesu Kristo gure itxaropenaren pasioa. Beraren gandik den piztueran, nik ere agurtzen dut bere osotasunean, apostolu izaeran jarraituz, harikoz eta zorion guziak opa dizkiot, Ignazioren epistola traliarrei, beraz. Otzantasunaz jantzirik, berritu zaitezte fedez, hau da, gaunaren aragia, eta karitatean, hau da, Jesu Kristoren odola, Ignazioren epistola traliarrei, nahi dut jainkoaren ogia. Jesu Kristoren aragia, Daviden hasikoa eta irrikatzen dudan edariaaren odola da, maitasun ustelgaitza, Ignazioren epistola erromatarrei, Ignazio, Teoforo ere deitzen dena. Jainko aitaren elizari, eta Jesu Kristo gure jaunari, Asiako Filadelfian dagoena, miserikordia lortu duena, jainkoaren konkordian finkaturik, eta gure jaunaren pasioan beti pozgarri. Eta bere biztuera zerruki guzian betea izanik, zeina ere agurtzen dudan Jesu Kristoren odolean, gure betiko eta kutsatu gabea dena, kosa, batez ere apezpikuarekin, eta arekin dauden presbiteroekin. Eta Jesu Kristoren gogoaren arabera izendatutako diakonoak, zeina bere borondatearen arabera finkatu duen bere Espiritu Santuaren bidez irmotasun guzian. Zeren Jesu Kristo gure jaunaren aragi bat baizik ez da, eta kopa bat bere odolaren batasunean, aldare bat, Ignazioren epistola Filadelfiarrei. Zeren behatu dut sinesmen mugiezinean finkaturik zaudela, Jesu Kristo gure jaunaren gurutzean hiltzaturik baleude bezala, bai aragiz, bai espirituz. Eta Kristoren odolaren bidez maitasunean konfirmatu dira, gure jaunari dagozkion gauzez guztiz sinetsita, Ignazioren gutuna Esmirnei, inork ez dezala bere burua engainatu. Bai zeruan dauden gauzak, bai aingeru gloriosoak, bai printzipeak, ikusbarriak edo ikusezinak direnak, baldin Kristoren odolean sinesten ez badute, kondenatzeko izango da. Ignazioren epistola Esmirnaoei, salutatzen ditut zure gotzain oso digna, eta zure presbiterio beneragarria, eta zure diakonoak, ene zerbitzari lagunak, eta zuek guziak, oro har. Eta bakoitza bereziki, Jesu Kristoren izenean, eta bere aragi eta odolean, bere pasioan eta piztueran bai aragizkoan bai espiritualki, eta zurekin jainkoaren batasunean. Ignazioren epistola Esmirnaoei, nori egin zaizkion gauza guztiak, bai zerukoak, bai lurrean daudenak, izaki bizidun orok adoratuko duena, zein etorriko den bizkorren eta hildakoen epaile izateko. Zeinen odola eskatuko die jainkoak beragan sinesten dutenei, Polikarporen epistola Filipoarrei, baina haren manamenduak beteko ez dituztenek ies egiten dute beren bizitzetik, eta haren aurka. Eta haren manamenduak betetzen ez dituztenak, eriotzera entregatuko dira, eta bakoitza bere odolaren errudun izango da, Hermasen hirugarren liburua. Beraz, elkarren artean hausnartu zuten, ala esuan eta gauza hauek Pilatori erakutsi, eta orain horretaz pentsatzen zuten bitartean, zerua berriz irekitzen ikusi zen. Eta gizon bat jaisten eta sepulturara sartzen, zenturioiak eta arekin zeudenek gauza hauek ikusi zituztenean, gauean laster joan ziren Pilatoengana, begira zegoen hilobia utzita. Eta ikusitako gauza guztiak kontatu zituzten, larriturik, esanez, egiaz, haren semea zen, jainkoa, Pilatek iardesten kuela errankiekon, ni jainkoaren semearen odolaz garbi nago. Baina kuek izan karete hau deliberatu dukuena, orduan denak hurbildu eta otoitz egin zioten, zenturioi eta soldaduei agindu zezala ikusi zituzten gauzez ezer esan ez zezaten. Zeren hobeda, diote, jainkoaren aurrean bekaturik handienaren errudun izatea, eta juduen herriaren eskuetan ez erortzeko eta harrikatuak izateko, Pilatok, bada.
Agindu zien zenturioi eta soldaduei ezer ez esateko, Evangelio galdua Pedroren arabera, orduan heldu zitzaion Jainkoaren hitza Adami, eta esan zion, o Adam, zure odola isuri duzun bezala. Hala isuriko dut nire odola zure hasiaren haragi bilakatzen naizenean, eta hil zinen bezala, o Adam, ni ere hilko naiz, eta zuk aldare bat egin zenuen bezala, hala egingo dizut aldare bat lurrean. Eta zure odola haren gainean eskaini zenuen bezala, hala ere eskainiko dut nire odola lurreko aldare batean, eta odol horren bidez barkamena eskatu zenuen bezala. Hala ere egingo dut nire odola bekatuen barkamena, eta ezabatuko ditut bertan dauden transgresioak, Adam eta Ebaren lehen liburua. Ta berriro ere, bilatzen duzun bizitzaren urari dagokionez, ez dizu gaur emango, baina Golgota lurrean nire odola isuriko dudan egunean, zeren nire odola bizitzaren ura izango da zuretzat. Garai hartan, eta ez zuri bakarrik, baizik eta nigan sinetsiko duten zure ondorengo guztientzat, betiko atsedena izan dadila, Adam eta Ebaren lehen liburua, Jainkoak, gainera, Adami esan zion. Horrela gertatuko zaik niri ere, lurrean, zulatua izango naizenean, eta odola nire albotik odola eta ura isuriko eta nire gorputza, egiazko eskaintza den. Eta aldarean ofrenda perfektu gisa eskainiko dena, Adam eta Ebaren lehen liburua.